Kaixo adiskideok, bestela nahi banu ere, ezinezkoa gertatzen zait gaur zuekin aurrez aurre ekitaldi honetan izatea. Hala ere, nire eskerrik beroena luzatu nahi diet, bai UEuri eta bai Euskal Autoridadeen lantaldeari luzatutako gonbidapenarengatik. Guztiok ondo daukigun bezala, gure hizkuntzak jasaten duen diglosia egoera estandarizazio eta normalizazio arloetara ere zabaltzen da. Egoera honek, liburutegi eta artxiboetako profesionalak eraman gaitu alde batetik beste ingurune kulturaletan sortutako tresnak egokitu eta moldatzera. Hau da, orokorrean ingurune frantses eta espainolean sortutako tresnak gure dokumentu eta liburuak deskribatzeko erabiltzea. Beste alde batetik, bultzatu gaitu baita ere, ahal den neurrian behintzat, eta Euskal Autoridadeen lantaldeak ondo erakusten duen bezala, gure tresna propioak garatzera. Renoko Euskal Liburutegian ere, ezberdintasun pareko egoerak bizi ditugu. Alde batetik, ezinbestean Library of Congressen autoridadeen erregistroa erabili beharra daukagu. Baina tresna hori ez da beti egokia gure beharretarako. Hori dela eta alde batetik saiatu gara autoridade horiek egokitzen. Bai gure katalogo lokalean, bai ahal den neurrian katalogo zentralean dauden autoridadeen erregistroak zuzenduz eta garatuz. Beste alde batetik, eraman gaitu baita ere gure autoridade propio sortzera. Hau da, Library of Congressen erregistroak ez du beti beharrezkoak ditugun pertsona izenen autoridadeak, ez ditu beti pertsona izenen autoridadeak jasotzen. Hori dela eta autoridadeak berriak sortzeko esfortzua ere egin izan. Ekintza horiek aurrera eramatea, hau da autoridadeak egokitzea eta autoridade berriak sortzea, ina handi batean posible da unibertsitateko liburutegien katalogazio departamentuari esker. Beti ere gure nahiak eta beharrak asetzeko prest egon dena. Departamentu honi esan beharra dago ez zaio arrotz egiten guk modu honetako eskariak egitea. Hau da, izenak jatorrizko kultur eremuari egokitzea ez zaie arrotz egiten, orain oso indartsu dabilen korronte bati esker. Katalogoaren dekolonizazioa delakoari esker. Labur esan da, katalogoaren dekolonizazioa bultzatzen duena da, katalogoek jasotzen dituzten kultur artefaktuen deskribapenak artefaktu horiek sortu dituzten kulturentzako onargarriak izatea da. Eta pertsona izenei dagokienean, jatorrizko kultur horretan gogokoen den forma jasotzea. Nevadako Unibertsitateko liburutegien katalogazio departamentuak badu arlo horretan esperientzia nahikoa. Izan ere denbora darama bertako Xoxoni eta Washo nazioen izenak modu zehatzago eta egokiago batean jasotzen. Hori dela eta nahiko irekiak egon dira beti, gure kasuan ere, euskal izenei dagokionean, gure kulturarentzako gogokoen diran formak jasotzeko ere. Renoko Euskal Liburutegiaren eta Euskal Autoridadeen lantaldearen arteko lankidetza hasi berria dago. Ni badakit guretzako zalantzari gabe aberasgarria izango dela. Eta badaukat esperantza aurretik aipatutako korronte horiek erabilita, gure ekarpentsoa ere egin ahal izango dugula. Hau da, posible izango dela guk hemendik bultzatuta Euskal Autoridade berritu horiek Library of Congresseko erregistro zentralean jasotzea. Esperantza hori badakat behintzat. Nire aldetik besterik ez, esan bezala, mila esker gonbidapenarengatik eta hurren arte.